Idatzi nahi dugunaz idazten aldugu? Zeri buruz idatzi behar dugu idatzi nahi genukenaz idatzi ahal izateko? Zein dira ordaindu beharreko peajeak? Zeri buruz idatz dezakegu eta zeri buruz ez? Nola eragiten diete gure gorputzek gure testuei? Nola idazten da gorputz hauetatik? Nola irakurtzen da gorputz hauetatik sortutakoa? Zein dira gure lastreak eta nola egin askatzeko? Nola iritsi bertsora emakume gorputzetik? Emakume bertsolarienak gorputz publikoak dira, begiratuak, epaituak, esanguratsuak. Emakume gorputzak plazaratzeak ekarri du gorpuztasuna lehen lerrora bertsolaritzan. Eta gorputzari lotuta, plazerra, mina, bortxa, erotika, erresistentzia, horiek haragitzen ari dira. Esaera zahar afrikar batek dio, lehoiek hitz egiten ikasten ez duten arte, historia ehiztariek idazten jarraituko dutela. Hau da Lixipe bildumaren helburua, lehoiek hitza hartzea. Uxue eta Eider, Eider eta Uxue, bi lehoi hemen. Esan itzazue gure hitzak eta idatzi eta kantatu. Ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal. Bueno, egun on guztioi eta eskerrik asko ona hurbildu zeaten guztioi. Aranek eta Ainoak esan bezala hemen ditugu Eider Rodriguez eta Uxue Alberdi eta, bueno, idazleen gorputzak eta kontrako eztarritik liburuk aitzake hartuta, hitz egingo dugu pixkat, generoaz, literaturaz, bertsolaritzaz eta, espero dugu, saulasaldi interesgarria izate eta denok, gustura sentitzea. Hasteko, kontrako eztarritik, sarreran edo aipatzen da bertsolaritzari buruz idatzitako liburua izango litzatekeela emakumeok gizaki unibertsalak izango bagina. Orduan, lehenengo galdera, bi emakume idazle zeate edo bi idazle? Nola ditu beharko nizuek ezuei? Mundu ideal batean bi idazle. Esango nuke, ez da? Baina gero azkenean izenaren ondotik jartzen diren horiek nora erabiltzen diren edo zer egin nahi duzun horrekin horrek inporta du, ez? Orduan, pixka bat izendatzen duenaren esku, esango nuke da hola, emakume idazle esaten duenean zer esan nahi duen eta zer ezkutatu nahi duen, ez? Orduan batzuetan oso pertinentea da eta beste batzuetan oso impertinentea dela esango nuke, hola motxian. Bai, ados nago, eta justu, oantxetorri zait gogora hemen arraun eta trainera eta tartean gaudela. Gure ama brodatzailea da eta izeba jostuna, eta 42 urte dara matzate Zarauzko estropetako ikurriñak josten. Eta lehenengo gizonezkoen estropadaetarako bakarri joste zuten, gero emakumeak lehiatzen hasi zienean emakumeen estropetarako ere eskatu zieten ikurriña egiteko. Baina zehaztu zieten jartzeko emakumezkoen estropadak, ez? Zarauzko lehenengo emakumezkoen estropadak. Eta beraiek erantzun zieten ez lehenengo urtean, jabetzea ere kostaiten dalako, gizonezkoen estropada jartzen ez pasan zergatik jarri bertzan emakumezkoen estropada, ez? Gaur egun Kontxako banderan, oraindik generoa bere iziten da, elebitan dira banderak,
adibidez Zarauzkoan, ez da bere izten, ez? Orduan, beti jartzen da emakume zeraren aurretik. Eta esango nukenik liburuan idatzi nuela emakume bertsolari eta agian gaur idatzeko nuke, gutxienez idatzeko nuke bertsolari emakume. Ze, beti, ez, lehenengo plazaratzen garenean, gutaz egiten den lehenengo irakurketan, lehenengo ikusten dira bi emakume, eta gero akaso bi idazle edo bertsolari edo. Lehenengo hitzak nolait aldendu egiten zaizu, aldendu egiten zaitu helburutik, ez? Emakume idazle, ez? Zaude pauso bat atzerago. Hortik dator irakurri duten galdera, ez? Orain dela urte batzuk genero eta bertsolaritzari buruz halako emanaldi batekin ostean Itziar Okarizek galdetu zidan, galdera batekin hasten da liburua eta galdera izan zen nola iristen da bertsora emakume gorputzetik. Eta galderan bertan sentitu arazi zidan distantzia hori, ez? Nolabait bertsoa ez dago integratuta. Eta orduan, etorri zitzaizkidan, neure esperientzian ere zenbat aldiz bertxotan hasi nintzenean, entzuten nuen parrandan, lagun artean, zuk ez duzu bertsolaria ematen. Orduan, bertsolaritzaz geneukan ideia eta emakumeaz geneukan ideia, nolabait kontrakarrean egongo balira bezala eta talka bat sortuko balitz bezala. Zu Eider idazlea zara, eta, itzen duzu pixkat, emakume idazleek edo jasaten dituzuen zapalkuntza mekanismoez edo, eta zu bertsolaria izanik, pixkat hori bertsolaritzara eraman dezu. Nola definituko zenituzkete pixkate liburuak, bada ez berdintasunik, zein berdintasun, eta zuentzako, terapia gisa edo balio izan du, edo pixka bat feminismoaren leloetako bat bada ez, pertsonala politikoa da, orduan, zuen bizipen pertsonalak kolektibora eta politika bihurtzeko alegin bat izan da, edo nola ikusten duzu hori? Uxue eta Bilok aspalditik ezagutzen dugu elkar, ez dakit zenbat urte izango diren, baina 10 urte, 10 urtetatik gora, ez? Orduan, aspaldiko kezka daukagu, hau, eta esango nuke aspaldi hasi ginela pentsatzen hontaz. Uxue idaz eta bertsolari den aldetik, eta idazen izen aldetik, ez alegia. Nola eragiten digu, ez? Emakumezko izateak idazterakoan edo kantatzerakoan. Orduan, hor barruan ez, geneuzkan egunerokoan gertatzen zaizkigun gauza txiki edo handiagoak ez, horrekin lotutakoak, haserraldiak, bazterketak edo norberaren segurtasun arazoak, edo aspalditik ari ginen horri buruz hizketan, eta esango nuke aldi berean hasi ginela idazten ez, eta gainera partekatzen idazten ari ginen hau ez, bakoitzak egin du modu batera, baina uste dut oihartzun ugari daudela, hortaz aparte nik Uxue elkarrizketatu nuen ez, libururako. Beraz, badago ispilu lan bat, zapalketa mekanismoak aipatu dituzu, nik uste dut Uxue arduratu dela batez ere hortaz, nik beste modu batera egin dut, elkarrizketak oso gorputzai zentratutakoak, eta bai, atera dira zapalketa mekanismoa, baina baita beste mekanismo batzuk ere bai. Orokorrean hartuta zapalketa mekanismoa liratekenak, baina agian, ez dakit, Uxuari emango jote hitza. Bai, galdetu dezuea terapeutikoa izan den, edo ez da, nahi hori Eiderri ikasi nion behin ez askotan, ikasi behar dugu lagok ere berri zendatzen zertan ari garen, ze askotan emakume artean elkartzen garenean esaten dugu, bai terapia egiteko elkartu gara, eta Eiderrek esaten zian aspaldi, hasi bar gara esaten goi gailurrak egiteko elkartu garela, ez? Bestela badirudi beti bezala, ez? Femeninotzat joa, dela kontu txikiak, kontu personalak, intimoak, eta arazoa gurea dela eta ez estrukturala, ez dela politikoa, ez? Hori esan da, iruditzen zait, aizkotan aipatu izan dugu bi liburuak aizpak direla, elkarrizketa bat dagoela bi liburuen artean, eta hainbat alde ere bai, adibidez bat, eta esango nuke esanguratsua dela adinaren horkila edo, ez? Eiderrek elkarrizketatu gaituen idazleok adintarte handia daukagu gure artean, eta lehenengo liburua plazaratu genuen hamarkada diferentetan, hori izan da bere baldintzetako bat. Orduan, irakur daiteke
beste evoluzio bat, zertzen liburu bat argitaratzea emakume modura irakurria izan da, 60ko hamarkadan edo 70koan edo, ez dakit nondik hasten da, 60kotik agian. Arantxa Urreta Bizkaia da adinez zaharrena, 57an sortua, eta bai, hasten da 60, 70, 2000. Eta adibidez bertsolarien kasuan, ez dago hori egiteko aukerarik, ez dagolako plazaz plaza dabilen emakume zarrik. Eta gure artean oso adintarte txikia dago, horrek gauza batzuei buruz pentsatzea eragozten du, eta beste alde batetik errazten du artikulazio bat, nolabait mundu berekoagoak garelako, edo elkarrizketa erresagoa izan daitekelako, konpartitzen ditugulako hizkuntza bat, kodigo bat, artikulazio bat egon delako esaten dugunean feminismo, iruditzen zait gertuago dagola oroar bertsolarion artean ulertzen duguna, idazleen artean baino, askotan ez dugulako elkartekin konpartitu izan, bakoitzak bizi izan duen feminismoare oso diferentea delako 60ko hamarkadako feminismoa, 70koa edo 2010tik aurrerakoa, badaude aldeak. Bai, eta gero, pixat, eskapo indet zure galderatik eta zuzen erantzungo dizut, badago zera terapeutiko bat, ez? Badago sendatze nahi bat edo, ze punturaino izan den konstientea eta ze punturaino izan den inkonstientea, baina badago min bat sorburuan esango nuke, ez? Bai, eta badago hori, justu, min hori politizatzeko nahi bat, ulertzeko nahi bat, kokatzeko nahi bat, osatze edo sendatze kolektibo baten bitartez, elkarri ispilu lana eginez, eta gure adostasun da desadostasunekin dialogo bat sortuz. Euskadi Irratin zuri intzizuten elkarrezketa batean, autoritatearen gaia aipatu zenun, eta zuk ze horrek elkarrezketa hortan esandako galdera bat ingo dizut. Nola eraikitzen eta deseraikitzen da autoritatea bertsolaritzan? Bertsoa botatzeko garaien, testu edo bertso horretatikan kanpo? Hau izan zen ere abia puntua. Uste nuelako bertsolaritza egiten ziren gogoeta guztietan testuan zentratzen ginela. Eta bazirudiela bertsolari batek autoritatea izateko egin behar zuen gauza bakarra bertso honak kantatzea zela edo teknika bat menperatzea. Eta iruditzen zitzaidan, bai neure buruari begiratuta eta bai ingurukoei erreparatuta, norbere burua autorizatzeko edo desautorizatzeko prozesuak testura iritsi, baino askoz ere lehenagotik hasten zirela. Emakume eta gizon bezala sozializatzen hasten garen momentutik. Eta gero hori bertxotara eraman da, hainbat gauza konkretutan. Nerabezaroraia ez gara iristen berdin emakumezkoak, emakume izendatuak eta gizon izendatuak. Emakume izendatu hori gauza batzuk erakutsi zaizkigu egokitzat eta gizonei beste batzuk. Eta gero jarduna bera dago. Bertsolari izateak dakar plaza hartzea, zure gorputzarekin plazara ateratzea, hitza hartzea, zure hitza defendatzea, umoreak garrantzi berezia izan du eta emakume hori bai plazerra, jolasa eta umorea ukatu izan zaizkigu historikoki plazerriturri bezala. Orduan, plazara jauzi egiten duzu, emakumearen ideiaren eraikuntzaren kontra dijoa zen hainbat gauza motxilan dauzkazula. Ohartzen nintzen, emakume askok, bertsolari emakume askok, euren burua ez zeukatela graziosotzat. Duda egiten zutela askotan euren hitzaz. Gaizki sentitzen zirela gizonezko baten autoritatea desafiatu ezkero edo desadostasuna eraiki ezkero, baina hori bertsotan iruditzen zait parterik errexena dela. Ze bertsoak badaukaia doinu bat, badauka neurri bat, badauka idiosinkrazia bat berak bere baitan laguntzen zaituna normaltasun batean irakurria izaten hor, testu horretan. Baina ze gertatzen da zu 20 urteko neska bat zarenean eta zure bertsokidea aldiro, zu baino 20 urte zarragoa den gizon bat denean, berak antolatzaile guztiak ezagutzen ditunean eta zuk ez, eta plazaz plazazoa zenean gizon baten edo bestearen eskutik, informazioa berari ematen diotenean bertsoa afari batean, eta berak izen guztiak ezagutzen dituenean, eta gero erabili egingo dituenean, berak erabakitzen du zuri informazio hori pasa, ala ez, edo zuk jarri behar duzu belarria, baina ez zaizu zuzenean zuri ematen. Nork dara makotxea
Nork ordaintzen du potea, nork jartzen du dirua, nori deitzen diote eta esan etorri nahi duzunarekin, albadan eska bat. Neri inoiz ez didate deitu eskatzen albada gizon bat. Ze hori gizona hor dago eskatu gabe ere, ez? Orduan, zenbat aldiz esaten digute, zuri deitu dizugu zen neska bat nahi dugu. Orduan, ja hasten zera duda egiten, zure balio bertsolaristikoaz. Ez dakizu nahi dutena den neska bat, edo nahi zaituzten zu bertxotan ondo egiten duzula uste dutelako, edo zu entzun nahi zaituztelako. Gauza hauek danek irutzen zait asko eragiten digutela uste baino gehiago, eta ez dala bertsolaritzaren kasu konkretua. Publikotasuna eskatzen duen guztian, nera bezarotik aurrera emakumen kopuruak bera egiten du. Nik uste horrekin lotuta beste, zapalkuntza mekanismo bat identifikatu dezuna dela onarpena, ez? Eta nola pausoi emateko edo plaza publikora irtetzeko nola askotan gaina aipatzen da liburuan gizonon onarpena behar degula, ez? Eta oso kuriosoa intzait edo, zuk elkarrezketatu dituzu 5 idazle liburuan, eta guztiek ematen dute lehenengo liburu argitaratzeko pausua gizonezko baten deia jaso dutelako, edo gizonezko batek animatu dituztelako hortara, ez? Gizonezko batek esan dietela, bai, intzazu, ze merezi dezu. Orduan, nola eman dezuezuek onarpenaren gaia zuen jardunean? Bai, ni oso identifikatua sentitu nintzen, ez? Nik elkarrizketatu nituen 5 idazle, Arantxa Urreta Bizkaia, Laura Mintegi, Mirena Gurmeame, Carmele Jaio eta Uxu Alberdi. Eta 5ek esan zidaten jendaurrerako pausoa eman zutela gizonezko baten aita pontekotzarekin, gradu diferenteetan, ez? Hori dago, erabaldotuta ere, autoritateari, ez? Adibidez, Arantxa Urreta Bizkaia gaur egun oraindik ere dio, bera idazle ez dala idazle, tarteka idazten duen norbait baizik. Eta nik esaten baino, nor ez da tarteka idazten duen idazlea, ez? Alegia denok abitzen gerazako hortan, baina batzuk ez daukate arazorik idazle titulu hartzeko, eta beste batzu bai. Eta emakumezkoen kasuan asko errepikatzen da zera bat da, ez? Eta nik elkarrizketatu nituen guztiek hori esan zuten. Neri ere gertatu zitzaidan, azken batean, ni lehenengo aldiz edo plazara irten nintzen Joseba Jaka beka eskatu nuenean, Paimai hortan Koldo Izagirre zegoen, eta saria eman ziatenean, elkartu nintzen berarekin, eta berak esan zian, bai, balio dezu, edo aurrea, edo ez, berak eman zidan, nik ordurako idazten nuen, baina berak eman zidan hori, eta gero euki ditudan editore guztiak gizonezkoak izan dira, ez? Orduan, bai, azken batean daude instantzia batzuk legitimatzaileak direnak, ez? Esaten dutenak, ez? Nola egin, ez? Horrek, hor gaudegu, ekosistema hortan, ez? Kritikak zer goratzen duen, kanonean nor dagoen, eskoletan zer irakurtzen den, sariak norentzat diren, ez? Orduan, gu plazara ateratzen garenean, guko idena badakigu, konstienteago edo inkonstienteago, eta gu badakigu hortik urruti gaudela, gure gorputzetik abiatuta, ez? Orduan, aita pontekotza hori oso importantea izan da. Zoritxarrez ere bai, porque azkenean zor batzuk sortzen ditu. Esango nuke oso inkonstienteak askotan, baina zor batzuk sortzen ditu, ez persona horrekiko zuzenean, edo bai, baina gaiei dagokionez, nahi Koldo Izagirrek esaten balio dezu, ni nola hasiko naiz bai idazten emakume kontu ez. Hau ez da nik razionalki egindako gogoeta bat idazten dudanean, baina nik hori gero deseraiki dudanean, nire idazle figura edo autoridadea, nondik idazteten, zertaz idazteten, zergatik, hori dena ere atera zait. Zer espero duten igandik. Peaje horiek zein dira, orduan, ere helburua izan da, hain zuzen ere dialogo hauekin, elkarrizketa hauekin dialogo bat sortzea, handiagoa, zabalagoa, denokor sarritzagun gure peaje txo
edo peajetzar, kasu batzuetan horiek eta askatzeko, ez? Azkenean hori izan da helburu behinena, ez? Askapena, peaje horietatik, lasta horietatik liberatzea. Behin, biok parte hartu genuen generoa eta egiletzari buruzko ikastaro batean, egiletza edo gaztelaniaz autoria deitzen diotenari, eta galdetu ziguten, mai inguru bat izan zen, eta bertan parte hartzen ari ginen bi emakume eta bi gizon, eta galdetu ziguten, ea plazara atera ginenean generodun idazle modura atera ginen. Eta gizonezko bakar batek ere ez zuen identifikatzen, bera generodun modura atera zenik, ez da, niretzat oso nabarmena zen. Ni bai plazara bertxotan eta idazle modura urte berean atera nintzen, 2007an, 22 urterekin, eta ni nintzen neskagazte modura irakurria. Neri kazetari guztiek galdetzen zidaten ea literatura femeninoa zen nerea, ea zergatik ziren nire pertsonaiak emakumezkoak, eskatzen zidaten irriparre egiteko argazkitan, eskatzen zidaten liburua horrela jartzeko erredakzioan esan zietelako neri begiak ateratzeko, literalki, begiak ateratzeko. Gero, Eiderrek esan duen bezala, zu sistema baten parte bihurtzen zera, eta sistema hortan, zergatik sartu gara gizonen eskutik. Gizonen esku zegoelako, dagoelako sistema. Ez guk aukeratzen ditugulako. Orduan, bertxotan, nun definitzen den, literaturan, zer den literatura ona eta zerrez, zeintzuk diran momentu bakoitzean gai importanteak eta zeintzuk ez, elkarrizketa horiekin inguratuta zaude. Gizonei gustatzen zaizkien autorez inguratuta zaude. Beraiek seinalatzen dizute bidea zein den, eta zuk irakurtzen dituzun emakume horiek ez dizkizute aipatu ere egiten. Zuzenean kritikatzen ez bazaituzte, zure aldamenekoa kritikatzen dute, eta esango dute egiten duela literatura burgesa, edo literatura ñoñoa, edo inori inporta ez zaiona, kontu txikiak direla, bertxotan berdin. Zuri ez dizute esango, baina esango dizute zure bertxokideak, bakarka kantatu duela masturbazioari buruz, eta nola kantatu daiteken horri buruz, edo oso gauza intimoetaz kantatzen duela, edo emakume guztiak berdinak direla, bueno, igual esate dizute zu ez, baina besteak, eta orduan horrek denak nola eragiten duen. Edo bertso eskolak, bertso eskoletako irakasle asko, orain aldatzen doa, gizonak izan dira, eta gizon horiek manejatzen zituzten bertso plazak, eta esaten zizuten, etorren nahi duzunerekin ona, ara, eta horrek sortzen ditu peaje batzuk. Hau da, ondo konpondu behar duzu, berarekin, da ezin diozu traizio egin. Eta hau asko gertatu da, emakume artean artikulatzen hasi garenean, gizon askok saldu egin gaituzte. Eta da ez, zuek zuen festa antolatzen baldin baduzue gero ez kontatu gurekin. Eta nik uste literaturan ere gauza bera gertatzen dela. Nik lotura txiki bat ez aipatu dut Koldo Izagirretan ere, bere momentuan etzako oso importantea izan zen bere bultzadez, baina esan zian esaldi bat oso argigarria izan zen eta oso importantea izan zena, baina denborarekin adibidez lasta bilakatu zena, ez? Eta esan zian, zukin bardezu literatura Maialen Lujanbiok bertxotan egiten duen bezala. Zu etzea idazlesa, idazle izan behar duzu. Eta momentuan esan nuko, ez? Baina denborarekin, bera zenba gauza, ez, gordetzen ditun esaldi horrek, ez, asko perversoak, ez. Orduan, hor ere badago duelo bat, ez, azkenean hori desmontatzen duzunean, eta, ni ez naiz Maialen Lujanbio, bera, bikaina da, hori esan gabe doa, ni ez naiz bera, eta zer esan nahi duzu horrekin, ez, oso, ze lotura, ez, sortze dituzu horrekin, ez? Etengabe nik uste horren atzean dagoela dela, etzaita agertu plazara emakume modura. Hori da. Ezabatu zazu emakume hitza. Neutralitatea. Neutralitatea. Eta guri, nik uste emakume bertsolari askori gertatu zaigula, lasta suposatzen digula, azken batean sentitzen dugulako behin eta berriro aitortza osoa daukan emakumezko bertsolari bakarra Maialen Lujanbio dela. Eta gertatzen da sistema guztietan, musikan salbuesten da bat, bertxotan salbuesten da bat, eta beste guztiak dira kopia txarrak. Unai Agirreri ez diote esaten Andoni Egaña izan behar duenik. Eta ez da zuzenean konparazio bat egiten, ez? Baina zenbat aldiz esan diguten, esplizituki, Maialen Lujanbio ez da neska. Maialen Lujanbio txapelduna da. Norbaitek esan du Andoni Egaña ez da gizona?
Andoni Egaña txapelduna da, gizonak ez dio trabarik egiten txapelari, baina emakumeak bai. Maialen Lujamirona oso argigarria gertatzen da, nik irakurri nion pentsalari feminista mexikar bati, sistema patriarkal batean, dagoela kontzeptu bat, el bien eskaso, orduan, sistema guztiak onar dezake, badola emakumezko bat, arlo bakoitzan ona dena, Orduan, kasu honetan, bertso munduan, Uxuek aipatu duen hori, eta ni gogoratzen naiz, neutraltasun horren bila aritu izana, urte askoan, eta, de hecho, nik pentsatu nuen urte askotan idatzen ezakela gorputzi gabe, edo nire gorputzak trabarik egin gabe, gero konturatzen zarenean, fantasia badela, beste zer baino gehiago, orduan, beste gauza batzuk egin behar dituzu. Irutzen dut oso importantea, Uxuek esaten duen hori, azkenean, energia asko eskatzen duela, hau dena pentsatu, desmontatu, beste toki bat aurkitu behar izateak, beste batzuk ari diren bitartean sormena lantzen edo... Itza aurrean bertan adibidez kontrako estarretiken aipatzen da Virginia Woolfen kasua, eta nola berak inbidia zion Shakespeareri, bere idazteko modua, bere idazkera purua zelako, amorrurik gabea. Karo, berak esaten zuen, berak etengabe eraman behartzula bere gorputzaren lasta, bere gorputzaren pixua arrastaka. Ezin zuela idatzi emakume zela ahaztuta. Eta izugarrizko amorrua sortzen ziela horrek, zeberak ahaztu egin nahi zuen, emakume zela, ez? Eta pixka bat eskaria da, izan zaitez gizon, gizona ez izan da. Imposiblea. Imposiblea dala. Orduan, zu portatu zaitez gizon, ez zaitez kejatu, ez zaitez amorratu, portatu zaitez gizon, baina gizonezkoen privilegiorik gabe, ze etzara gizona inoiz izango, etzara guztiz gizona inoiz izango. Oso ondo. Bueno, ingo dugu atxeden txiki bat, eta hortako, Aranek eta Ainoak beste kanta bat eskainiko digute. Leheno aztu zaita ipatzea, baino gero kontu batzuk gero bukaeran, galderan bat inei bali madezue edo, mikrofonoak irekita egongo diala denontzat.
Vale, bigarren zatia helduko dio. Lehenengo zatin, gorputza asko aipatzen da, eta ni, bertsolaritzan edo plaza publikoa hartu, eta, bertsolari bat ikusten da plazan, bertso bat kantatzen, eta gorputza bertan dago, ez? Eta hori nola, literaturan nola gorpuzten da hori? Alegia, nik liburu bat hartzen detenean, ez dut esplizituki gorputz bat ikusten, hori nola zer eragin dauka gorputzak literatur gintzan? Denbora daukagu? Bai, azkenean bertso saio batera juten zanean, hor ikustezu, nola joan jantzita, belarritako adramatzan, edo ez, orduan idazlea, itxura batean ez dezu ikusten liburu bat irakurtzen duzunean, baino badira hor arrasto batzuk ez adibidez, izena. Adibidez, solapako argazkia, adibidez, zu normalean iristen zara liburu batera, azala, ez? Oso kuriosoa da, azken 20 urteetan emakumezko idazleek idatzitako liburu ia gehienetan emakumezkoren bat agertzen dela azalean, adibidez, ez? Elkarrizketak, irakurko zainoren liburua, zergatik, entzun duzulako irratian, ahots bat entzun duzulako zera ez, irakurriko duzulako prentxan elkarrizketa bat, ez, orduan, hor sartzen da, zu liburu bat irakurtzen, imposiblea da irakurtzea testu bat modu aseptiko batean, ez bada ematizutela Word dokumentu bat, ez, eta esatizuten, tori, jakin gabe, jendeak ez du horrela irakurtzen. Beti dago zerbait, sotila nahi baduzu, beste batzutan ez, hain sotila, beti dago, ez? Hori batetik, ez, irakurleari dagokionez. Idazleari dagokionez, idazle bat ez da idazten duen norbait. Idazle bat da argitaratzen duen norbait, edo igual modu aldrebesago batean esan da, eszenara idazle gisa sartzen den norbait. Ez? Orduan, argitaratzen liburu bat, promozioa egin behar duzu, arkezpena egin behar duzu, liburuena, elkarrezketak egin behar dituzu, hor gauzak esate dituzu, zure gorputza hor presente dago. Orduan, idazle emakumezko batek liburu bat argitaratzen duenean eta eszenara idazle gisa sartzen denean, badaki estena edo plaza, nahi batzu ditu, hori badaki airea kutsatuta dagoela. Bera ez dela, bizidun neutro bat plaza hortan, zergatik daki hori. Berak ezagutzen dituen edo irakurri dituen, eskoletan irakurri dituen liburu guztiak gizonezkoa ena direlako, 90%. Ezagutzen diren idazle guztiak hala direlako. Zergatik, Virginia Woolf aipatu du uxuek, ez? Historikoki, emakumezko idazleek sinatu izan dituzte beren testuak edo izengoitiarekin, edo senarraren izenarekin, edo inizialak jarrita. Historian zehar, emakumezko idazle askok eduki dute bere editorearekin, adibidez Irene Nemirovskik, ez? Bere editorearekin zeukan harremana lehen liburuetan karta bidezkoa zen, editoreak etzekien testu haien atzean emakumezko bat zegoenik, eta berak aipatzen du zergatik egiten zuen hori, bazekielako jakinezkero handicap bat zeukala, ez? Gero, argitu zen, eta zenbat emakumezko hartzen bali baduzu suizidatu diren idazle, zugartzezu Googleen, suizidatutako idazleak. Eta harrigarria da, zenbat emakumezko aurpegi aterako zaizkizun horrela, aliritzera indako bilaketa txoro batekin, ez? Erabat desproportzionatua da emakumezko suizidatuen zera, kanonean dauden emakumezko idazleekin alderatuta, ez? Zergatik, jazarpen erabatekoa, gero aparte oso kritikatuak izan dira, lelo sinplena edo zen, baina horren atzean gauza sofistikatuagoak esan dira ez, baina prokreazioa bai, kreazioa ez. Eta esango diazu, pentsatuko ez baina hori pasada, ez? Hori pasada, baina adibidez Harry Potterren egileaz, asmatzailea ez, JK
JK Rowling da, ez? Zergatik da JK? Bueno, berak aipatzen du, ez? Bidali zuenean bere lehenengo liburua, bere lehenengo testua argitaletxera eta ikaragarri gustatu zitzaien, eskatu zioten, mesedez, sina zezala liburua eta ondoren torriko zen saga guztia, inizialekin. Zergatik, ze bere liburuak oso irakurgarriak ziren mutiko zein neskentzat. Mutiko batek, pentsa mutiko batek. Ikustu alimazun, emakumezko idazle batek idatzia zala, JK Rowling, oain gotxe kontua da hori, ez? Orduan, idazle bat sartzen denean estenara, hori badaki. Nik ez dut esaten hortan pentsatu duen, baina hori badaki. Orduan, asko neurtzen du, eta nik elkarrizketa batu ditudan idazle ia gehienek, aipatzen dute neutraltasun bat, neurritasuna bilatzen dutela, ez? Jendaurrean agertzen direnean, edo batez ere hasieran, ez? Agian testigantza latzenak zentzu hortan dira, zarren diren idazlenak, Laura Mintegi eta Arantxa Urreta Bizkaiarenak, ez? Nik uste dut, gauza asko aurreratu direla, eta Uxue litzateke gazteena, eta baita ere, bauka zer esana horretan, baina beste askatasun bat eukidu, baina neutraltasun naia asko aipatzen dute. Ez nadin agertu belarritako haundiegiekin, ez dezan estal nire itxurak, nire idazle figura. Adibidez, ez? Edo, Laura Mintegi esaten du, gizonezkoen dendetan erosten duela arropa, edo ez dutela ezer deigarria jarriko, ez? Edo, ez nadin femeninoegia izan, ez nadin idazlesegia izan, ez? Orduan, hori dena lerratu egiten da idazketara ere. Hori ez da gauza bakarri gertatzen dena jendaurrera ateratzen zarenean. Zuk hori airean baldin baukazu, idazten duzunean ere, airean dagoen hori, badu eragin bat idazten gaien aukeraketan, gaien trataeran, personajen aukeraketan, oso gai konplejua litzateke, ez? Baina, gorputzak eragin zuzena daukala testuan, eta, eza kasualitatea, korpus, ez? Edo testuari esateko erabiltzen den latinezko hitza, korpus izatea, ez? Gorputza, bada apendize bat, ez azkenean testua ere, gorputzarena. Orduan, eman dezake, liburu bat hartzen duzunean, ez dagoela inpresente, baina izenetik hasi, nola iritsi zaizun, zer dakizun, liburu horri buruz, gauza asko daude, azala, solapako, kontu asko. Kontrako eztarritiken ere, aipatzen da behin eta berriz, diskretu hitza. Emakumezko bertsolariek diskretu agertu nahi dute plazara. Agian, onintzaen beita salbuetxita, eta esplikatzen du zergatik, emakume lodi eta ustez gizonezkoen desiratik kanpo legokoen horrek topatu dula leku bat senyora, nola esaten du berak, alako atxoa alegre baten desiratua izatea inporta etzaion eta lotxatzen ez den eta horrelako pertsonaia bat eraikiz zein askotan itogarria zaion eta naiz eta plazan funtzionatu eta plaza parrez lertzen aritu, esaten du askotan joan dela negarrez etxera, jabetzen zelako bere buruari min egiten ari zela. Ez hor badago Hannah Gatsby izeneko umoregile bat munduko monologo txapelketa irabazi zuena, australiarra, eta berak esaten du bera emakumea, bollera eta itxusia dela. Eta pasatu du bere karrera guztia, bere buruari parre eginez, jendeari parre egin arazteko. Eta irabazi zuen munduko monologo lehiaketa, monologoak ustera zijoala esaten zuen monologo batekin, da esplikatzen zuen monologo batekin. Konturatu zelako, bera moduko emakume batentzat, arrakasta izateko modu bakarra, mundu globalean zela bere buruaz parre egitea, ez? Baina nik uste hori luzatzen dela, Baiderrek esan duena sartzen zaigula poro guztietatik, eta bere liburuan agertzen da, eta nire asko gustatzen zaitez emakume idazleak jakin aurretik badaki. Plaza hori ez dela beretzat egina, edo beretzat agresiboagoa dela gizonezko idazle batentzako baino. Ni bertso saio batera sekula ez naiz horrela jantzita joan, inoiz ere ez. Gora hau ez dut sekula jantzi, nire idazle identidadean gaur egun kabitzen da, baina bertsolari identidadean oraindik ez da kabitzen.
Eta hor daude, hainbat testuarekin burrukan ari zenean, justu lehenko astean komentatu genuen, aprobetxatuko eta autobombo pixkat egiteko, datorren astean liburu berria aurkeztuko dugu. Eta liburu hortan, kronika literario bat da, bi ahotsek kontatua, eta bi ahots dira bi dendarirenak, bi emakumerenak, gaur egun 60 urtetik gora dauzkatenak, eta hitz egiten dute denda batetik eta denda ostetik hainbat gauzari buruz. Denda hori dago atea kalera eta atzea ibaira. Orduan hitz egiten dute industriaz eta ibaiko kutsaduraz, hitz egiten dute politikaz, hitz egiten dute atentatuez, hitz egiten dute emakume taldeez, hitz egiten dute familiako gauzez, hitz egiten dute bereien gorputzez, dendaz, diruaz, dira bi emakume zahartzen hasitako, eskolatu gabe, esango lukete, ikasketarik gabeko, ez dutenak hitz egiten izugarrizko erudizioarekin, ez dute teorizatzen, ezerri buruz, kontatu egiten dute, eta ez da argitaratu oraindik, eta dagoeneko, eta oso hurbiletik, argitaletxearen oso hurbiletik, ja sentitu dut eta du nire editoreak, gaur egun lehenengo aldiz emakumezkoa denak, mesfidantza maskulino hori, ez? Galdetu digute, zenbateraino da kronika sentimental bat? Agian idazkera gehiago jaso bazenu, idazkera gehiago jaso banu, ja ez lirateke pertsonaia horiek izango, ez dira bi emakume euskaldun berri eskolatu gabeko, hau ez da Xabierra Muriza bere bizitza hitz egiten. Gizon bat, euskera perfektua egiten duena, ikasketa pila badauzkana, kultua dena, bizitza guztia kulturan ibili dena, orduan mesfidantza bat sortzen du. Zer eukiko dute ba? Herriari kontatzeko, hau oso bertsolaritzakoa da, ez? Bertsolariak herriari hitz egiten dio. Nola hitz egingo diote herriari? Nola hitz egingo dute gatazkaz? Nola hitz egingo dute ekonomiaz? Nola hitz egingo dute bi senyorak? Ze garrantzi, ze pixu dauka horrek, ez? Eta okerrena ez da mesfidantza maskulin hori kanpotik datorrena. Lotuta dago, baina da integratua. Idazten ari nintzen bitartean, 1000 bider galdetu diot nire buruari, ea baote zeukan nahikoa pixu unibertsaltasun bat edukitzeko, edo txikiegia ote zen eta gertuko egia. Ez dauka exotismorik, ez dauka epikarik, ez dauka teorizaziorik, ez da akademikoa. Orduan, horrek denda ostekoak izena edukiko du, eta baita ere esan ez, literaturaren denda ostea zein da, hizkuntzaren denda ostea zein da. Gorputz batek onela idazten badu, zer dago denda oste horretan? Gorputz honek onela kantatzen badu, honi buruz kantatzen badu, zer dago atzealde horretan? Pertsona batek, hiztun batek onela hitz egiten badu, nik horrela hitz egiten badut, zer dago honen atzean? Ze guraso, ze klase, ze ikasketa, ze jatorri, zer dago, ze genero? Orduan, uste, geruza guztiak zeharkatzen dizkigun zerbait dela, eta askotan kontua dela, sinistu nahi dugula ustezko neutraltasun eta berdintasun baten, eta nahiago dugula sinistu holtza gainean dauden 6 bertsolari horiek, edo periodikoan agertzen diren idazle horiek guztiak, abiatzen dirala leku beretik. Eta posizioa, leku berean egon arren, holtza berean egon arren, periodiko berean egon arren, posizioa erabat desberdina da. Beste adibide motxo bat, osatzeko usuek egindako esandako hori oso interesante iruditu zaidana, Miren Agurbeabek adibidez aipatzen du ez, Azalaren kodea izan zen berari idazle titulua eman zion liburua. Naiz eta horren aurretik 34 liburu argitaratuak izan, eta 20 urte eraman idazketan. Baina berak esaten du, Susaren eskutik plazara atera izanak horrek eman ziola. Orduan, liburu hortako poemak idatzi zituen haurdun zegoela, eta kontatzen du, entrevistan jaso nuen, argitaletxera bidale aurretik, liburu poema sortaura, naiz eta berak haurdunaldian sentitu zuen alako, bestakit, oso inspiratuta zegoela, eta gauza asko zeuden erditzeari lotuta, edo haurdunaldiari lotuta, kendu egin zituen. Zekielako hori egin ezkero, horrelako poemak sartu ezkero, bere sinesgarritasun maila, bere autoritatea edo egiletasuna debaluatu egingo zela. Orduan, etengabe ari gara modulatzen, jende guztia, baina ari gara hitz egiten, emakumezko sortzaileez eta generoaz eta plaza ez, orduan, hori zen. Hori adibidez zurean asko aipatzen da ez, emakumeok zenbat sentitzen dugun gurasotasuna ezkutatu beharra eta gizonek aldiz ez. Karmele Jaiorena, kontatu oso
oso adierazgarria egiten zait. Carmele Jaiok esaten du, ez, bera adibidez Durangoko azokan estanean dago, ez, ari da liburuak sinatuta zaizer eta agertu ezkero, bere bikotekidea ume batekin, terrepente sentitzen duela merienda usain hori, ez, eta gelditzen dela, ja, idazle rola, idazle postura, idazle gorputzaldia desagertu egiten da, eta aldatzen zaio gestua, baina baita ahotsa ere, ez? Ordan, bai, eta denek uste dut aipatu zenutela entrevistetan, amatasunari buruz galdetuta, traba egiten duten galdera direla, ez? Inplizituki badagoelako hor, airean beste galdera bat, ez? Alegia, ama ona zara? Ez, porque nola iten dezu ama izan da idazteko hori galdera tipikoa da, ez? Batez ere ume txikiak daudenean tartean, ez? Nola itezu, ez? Bi ume txikikin idazteko, eta nola moldatzen zea, zer dago horren atzean? Ez bada, bat, etzean nahikoa ama ona, edo bi, etzean nahikoa idazle ona. Ze biak batera ezina dira, ez? Ezintzea ama ona izan, hori existitzen bali da, eta idazle ona izan, hori ere existitzen bali da, ez? Orduan hori ere, bai. Eta hau bertxotan, niretzako jada, biderramar. Zuhun bertxo saio batera, ume baten karroarekin. Eta nik sentituet izugarrizko presioa, eta gainera niretzat bada olako ezabatuta daukadan aro bat, umeak txikiak ziren garaikoa, nun sentitzen nuen etengabe mandatua, etzazu hitz egin amatasunaz. Eta mandatua zetorren alde guztitatik. Zezan, batetik ja ordu nengoela asizitzaizkidan gaiak jartzen, ama izateari buruz, nik ez nekienea zertzen, ama izatea, eta nire alaba lehenbizikoz besotan hartu aurretik, aur jaio berri bat sekula beso artean hartu gabean nintzena. Gero, bi urte pasan dituen 2 ordu segidan lorik egin gabe, baina entzun behar dituzu, ez, txisteak, bertso saio bakoitzean esango dizuten non utzi duzun, edo norekin utzi duzun umea, bertxokide gizonezkoro batek baino gehiago aipatu zidan, orain da gara irik onena txapelketara joateko. Gaizki ateratzen bazaizu hor daukazu umea. Eta zu zaude bizirauten saiatzen, izugarrizko begizuloekin, izugarrizko beldurrarekin, ea lortuko duzun bertsolari izaten jarraitzea ama izan da ere, inongo kolegarik ez daukazuna alboan, zezu irakaslea baldin bazara, ezagutzen dituzu beste irakasle batzuk, bueltatu direnak lanera, guraso izan ostean, eta ikusi ditzakezu ereduak, eta hau gustatzen zait, edo hau ez, edo nekin probatuko nuke, nik ez neukan eredurik, bakar bat ere ez, urte oian perea, baina ez dugu kointziditzen plazan, oso gutxitan, oso bakanetan, Amaia Agirre, nerekin batera, eta listo, ez? Eta orain, badatoz beste batzuk, eta nik ikusi nahiko nuke diskurso hori, bazen arriskuak zetuzen alde guztietatik bat. Gaia jarri eta nire buru esaten nion, etzazu amatasuna idealizatu. Kontuz, ama guztien ahotik hitz egitearekin. Bai, batez ere presioa emakumezko bertsolarien aldetik. Jaso nuen gizonei sentitzen nintzen dela asko inporta, bazegokidan amatasuna zabestea, ez? Baina emakumezkoen aldetik adibidez bazen, honekin aspertu egingo duzu jendea, eredu gehiago behar dira, eta nik zaten, bai, ni naiz aurrena behar ditudana ereduak, baina presio hori, bada, ez zaizu igerri behar, amazarenik. Bai, eta horra aipatzen da, zure liburuan, igual zer ikusia izan dezake, zuk amatasunaz kantatuko bazenu, emakumezkoen kasun ematen dula ama guztiek sentitu behar dutela berdina, ez? Hau da, nik amatasunaz hau esaten dut, eta badirudi emakume feminista guztiek pentsatu behar dutela, edo bozgora gaiu papera edo... Ordezkaritzaren pixu hori, ez? Eta improvisatzen. Eta esan gauza bera galdetu ezkero handik 2 urtera, edo urrengo egun batean, edo gaia bestera baten formulatuta, edo zu beste modu baten harrapatuta, baina da izugarrizko beldurra ematen dizun zerbait, ze etengabe, nahi izan ziaten amatasuna aprobetxatzen ari nintzela saio gehiago egiteko, amatasunaren bandera hartu nuela, iristen zaizkizu, ez? Aldi berean gizon bertxokide batekin bertso afari batera jun, eta egotea afari guztia esaten, ume bat aztian gauzeik zailena, galtzerdia jaztea, zu zaudenean sakaletxe sakin poltsan, eta jun behar dezunean komunera bularrak ustutzera, ez dezunean lorik egin, eta bar. Nire bikotekideari sekula ez diote galdetu kontzertu batean umea non utzi duen. Galdetzen diotena da, zergatik ez den enrollatzen fan horrekin. Neri sekula ez diate iradoki bertso zale batekin ea zergatik naizen enrollatzen, batez ere ama naizenetik.
desioari buruzko gaiak olako tripa daukazunean eta lige kontuak, ja beste gauza bat bihurtzen dira. Eta igual hontaz hitz egiten dugu, ze oso gorputzean bizi dugun zerbait da, zu aurdun baldin bazaude behintzat, ez? Eta hori bai ezin dezula, tripa ikusten zaizu. Eta iruditzen zait, gaia jartzerako orduan, da ibiez Felixekin ere ez, behin gaia jarri zigun Oiana Iguaran eta neri, eta aurrez galdetu, eta jarriko izuet, nola jarriko izuet, karo, zalantza hori ez, nola planteatu hau modu eroso baten, eta aldiz, gizon batek kantatzen dunean bere aitatasunaz, eta ze jatorra. Ze goxoa. Eta hori Eider liburuan aipatzen da, idazkerara ekarrita, emakumeengan idazkera goxoa ñoñotzat hartzen da, eta aldiz gizon batek idazkera goxo bat eukial izatea, kualidade bat bezala, kualidade on bat bezala. Hori erreakziozuk askotan aipatu izan duzu ez, gogortzea, bai gestua, baina bai prosa ere, lehortzea, nahita. Bai, ez pentsatzen nintzen, etorri zaite burura ez, dago Julio Iglesiasek abesten duen kantu bate, me gustan las mujeres, me gusta el vino, ez? Hori, testua da, me gustan las mujeres, me gusta el vino, orduan. Testu hori da, zer da testu hori, ze konnotazio leuzkak ez? Segunda zeinen hautan, porque hori bera, Txabela Vargasek kantatu ezkero, igual esatezu guztia, ze ona, ez? Gorputzak zenbateraino eragin diezaiokeen testuari, ez? Esaten zuenaren aritik, ez dakit, Uxuek ezingo luke inoiz Kirmen Uriberen poema sinatu. Harrikatu ingo lukete, ez? Batzuengan saritzen den hori, besteengan zigortu egiten da, ez? Horrek zer dakar, badakigunez, eta hori izan da nire kezka edo nire impulso handienetako bat liburu honekin hasi nintzenean, hori dena badakigunez eta etengabe ari garenez modulatzen gure testua edo idazten ari garen hori, zen neurritaraino gera aske nahiko genukena idazteko, ez? Zer bain, ikusten bali mazu, askotan, ez, famatzen dien liburu eta idazteak dira, amatasunaren kontrako diskurso makarra direnak, gordina direnak, iluna direnak, punkia direnak, hori famatzen da. Eta hori dena oso ondo dago, beharrezkoa da, baina ez da dira izan bakarrik reaktiboa. Alegia, ez dezagun hori egin imposturatik. Egin dezagun hori, benetan hori pentsatzen dugulako. Ez gugandik kontrakoa esperutelako. Orduan, niretzat hori izan da dialogo hontan, nik argitu nahi nuen edo nik hitzein nahi nuen gauzarik importanteena. Ez pixka bat guri behi da, ez? Guazen pentsatza, ez? Hau da, idatzen edo, honi buruz, edo badakigu nolait ere nahiko genukenari buruz idatzi ez gero, beldurra ematen digu, ez da interesatu. Guazen pentsatzea, ez? Hori zuk askotan esatezu egidarez, imaginazioa ematen du zerbait librea dela. Imaginatzen dugu bakarrek, imaginatu dezakeguna, imaginatzera atrebitzen gerana. Eta badaude, gure kondizionamentuaren gatik, gure imaginazioa ere, dago mugatuta. Eta badakizu, sentitzen dituzu arriskuak. Eta badakizu zer egiten duzunean laudatzen zaituzten. Zakitez, Janis Joplin idatzi nunean, eta gatazkari buruz hitz egin, eta emakume pertsonaia gogor bat, eta ez dakitez, hortik, eta ostra, ez da politika, ez da usartu, eta hitz egin politika, ez da gizonezko idazle pila bat inguratu zitzaizkidan, esanez, ostras, ez nun espero. Beste emakumezko irakurle batek idatzi zidan, esan ez, beti izan zaitut oso pertsona intuitibotzat, baina ez nekien ainondo pentsatzen zenuenik. Adibidez. Eta hori sentitzen duzu, zuk, karo, niri ez dagokit pentsatzea, niri dagokit izatea intuizioaren sorgina. Eta gero egiten duzu hau, eta bi, ez daude, adibidez gertatu zaigu, idazle gizonezko pila batek laudatu didaten niri liburua, sekula lan bat lehenago laudatu ez zidatenak, esan ez, ze zorrotza, ze bikaina, eiderri ez diote zer esan. Idazle gizonezkoek, bertsolari gizonezko bakanen batek aipatu dit zerbait. Esateat, igual eiderri esango zioten. Ez dakit.
Bueno, bukatzeko ja ordu batak dira, etorkizunari begira edo bertsolaritzan alduntze bertso eskolak, bertsozale elkartea ere ari da urrats batzuk egiten parekidetasunerantz. Guk irakurleok, guk bertsozaleok ze paper daukagu, gizonek gai jartzaileek, eta gizon idazleek ze paper, irakurle gizonok, irakurle emakumeok ze etorkizun parekidetasunerantz edo urratsak emateko, zer... Oso galdera zaila iruditzen zait. Mai personalki okurritzen zait, nik askatasunarekin lotu nahiko nuke, erantzuna, azkenean gure konpromisoak izan beharko luke askatasunarekin, da askatasun hori praktikatzearekin aldegun neurrian, orduan, nire zera da, jarrai dezagun hizketan, jarrai dezagun pentsatzen, eta norberaren korapiloak eta kolektiboak ere askatzen, beti ere hori, irekitasunerantz, horrekin nola gauza... Nik ere formula magikorik ez daukat, baina iruditzen zait, uste Griselda Polokek esaten zula, artearen historiak biziraungo lioke historia feministari. Artearen, kanonak biziraungo lioke artearen historia feminista bati. Hau da, feminismotik begiratzen badiogu literaturari, literatura ulertzen badugu modu feminista batean, edo bertsolaritza kanona bera aldatzea dakar. Iratxe Retolazak esaten du, esaten ari gara kanona aldatu nahi dugula, baina kritikarako irizpideak edo validazio sistemak aldatu gabe. Hau da, aldatu nahi dugu, plazetan jende gehiago, emakume gehiago nahi ditugu, baina ez dugu aldatu nahi bertso honaz daukagun ideia. Ez da bertsolari honaz daukagun ideia eta konportamentuaz daukagun ideia ere. Hori nola egiten da, nola iristen zera kanon hori aldatzera, ez? Eta gero, niri asko gustatzen zait, Sara Ahmetek badauka Killjoy manifesto, izeneko manifestu bat, festa zapuztailearen manifestua edo litzakena, eta berak esplikatzen du nola instituzio guztiak dauden zoriontasunaren promesa bezala eraikiak. Izan familia, bikotea, bertsozale elkartea, kritikaren edo argitaletxe bat, edo zuri etxe bat egiten dizuten, eta bada, aldi berean teilatu bat, baina aldi berean zoriontasunaren promesa hori ez da denontzakoa berdin. Gutxi batzuen zoriontasunak badirudi izan behar duela, eta zu horrez kabitzen espazara zeurea dela arazoa, ez? Eta ez daukala zer ikusirik egiturarekin, zer jotzen da nontzat, zer txartzat, ze ordutan egiten diren bertso saioak, bajarik badagoen edo ez dagoen, zaintzarekin zer gertatzen den, nola jarraitzen duzun bizitzen, eta lan hori eginez, ekonomikoki nola biziraun behar duzun hori egin ahal izateko, nola uztartzen den hori dena generoarekin, nola gurutzatzen den, orduan ikuste horri ere errepaso bat eman beharko geniokela. Eta gero, Alessandra Alexievich izan zen eretzako oso importantea liburu hau estrukturatzeko garaian, Eiderren bitartez izan nuen bere liburuaren berri, Gerrak ez du emakume aurpegirik, eta berak aipatzen du, pixka bat igual, deserosotasuna ez gizonengan, gizon askorengan liburu hauek sortu dezaketen deserosotasuna nik uste oso ondo ulertzen dela Alexievichen hitz hauekin, ez da. Berak egiten duena da, Bigarren Mundu Gerran, lehen lerroan konbatitu zuten hainbat emakume errusiar elkarrizketatzen ditu, baina bai frankotiratzaile bezala aritu zirenak, abiadore bezala aritu zirenak, eta bar, eta lau esaldi hauek ez, hasieran dauzka esaten du, gizonen pertzepzio eta sentsazioen gatibu gara denok, gizonen hitzen gatibu. Emakumeen gerrak, baina jarri emakumeen bertsolaritzak edo emakumeen literaturak, emakumeen bizitzak, kolore, usai, argiztapen eta espazio propioak ditu, hitz propioak. Gizonek desgogara uzten diete emakumei beren munduan, beren territorioan sartzen. Edo uzten diete territorioan lentzegon bezala gonbidatuak, gonbidatu mailan. Baina ez zara araue maile bihurtzen, ez pertsonalki baizik. Gizonak beldur ziren, eta ez da importantea da, emakumeek beste gerra bat, bestelako gerra bat kontatuko ote zuten. Eta nik ikuste dut ez resistentzia hori oso pilpilean dagoela, askotan, guk liburu hauetan esplikatu duguna delako neurri batean nola eraikitzen den emakume bat, nola lortzen duzun
gizaki bat emakume bihurtzea, ze mekanismoren bitartez, ez? Nola murrizten diozun mugimendu margina gizaki libre bat, izaki libre bat izan beharren izan dadin emakume. Baina falta zaigu beste aldea, eta hori ez dugu guk egin behar. Da, nola egiten da gizon bat, ez? Askotan gizona bakarrik ikus daiteke emakumearen begietan jarrita. Hori Karmele Jaioren azkenengo novelan, momentu batean aipatzen da, ez? Aitaren etxean, gizonezko bat, ari da, gizonezko idazle bat, bortxaketa bat kontatu nahian, eta etzaio ateratzen, etzaio sinesgarri gelditzen. Eta momentu batean, konparaketa bat egiten du azazkalak moztearekin. Jaten du, norbaiti azazkalak inoiz moztu ez dizkionak, ez daki, parean jarri barrean, bere gorputzean jarri behar duzula azazkalak ondo moztu izateko. Eta esaten du ez, emakumearen tokian jarrita bakarrik ikusi ahal izan zuen gizona. Gizonak struktura bezala, egitura bezala, suposatzen duena eta nola eraikitzen den gizon bat, ez? Odan ikuste hori falta dela, baina hori ezin dela lan hori ere gure bizkar jarri. Aizpatasunaz asko hitz egiten dugu, baina Anai Diaz gutxiegi. Oso ondo. Nire partetik hause, ez dakite norbaitek galderan bati nahi duen, zerbait entzuteko goz edo galdetzeko goz gelditu zeaten. Bai. Ez haitzen. Bai. Bai. Bai, primeran. Kontraesan ez, esango nuke, kontraesanez beteta, ez, niretzat honea etortzea, eta zuedanak ikustea, ez, eta hainbeste jende gazte, kristona da, ez, eta oso gustora aritu naiz, eta oso pozik, eta uste dut egin behar dugun lan bat dela, ez, orduan hori da aldeko partea, ez, baina kontrakoa da zuzen ere, zuk Juantxok esan dezun hori, ez, Juantxo, azken batean, ez, ez hain nahiago genukeen, ez, baina, Uxuek aurkeztuko duen liburu eder hori bada, ez, baita ere, beteko dula ere, ez, plaza, ez, baina kontraesan, ez, ikuste dut dala zerbait egin behar duguna, baina, netzako ez da kasualidadea ere, publikatu genituenean, uste dute oso gorputzaldi txarrarekin, ez, gelditu ginela, edo gorputzaldi txarra nola esango zenukezuk. Nik etxetik botako duten alabaren beldurra. Bai, oso, eta gero ere, niri personalki asko kosta izan zait horrelako plaza egitea, eta oso gutxi egin ditut. Oso gutxi, eta gehienak egin ditut Uxuerekin batera, eta gainera hartu nuen erabaki bat izan zen, ez, liburu argitaratzeakoan, oso plaza gutxi egingo nituela. Eragin egiten didalako, ez, ere gero gauza asko muitza izkizu, ze azkenean baude, ez, hor kontu personal asko, nahiz eta nik besteak elkarrizketatu ditu da, baina hoi hartzun piloa daude, ez, orduan gauza asko
mugitzen zaizkizu, min asko, amorru asko, beldurrak... Oso kontu hitz egin behar dezu, ezin dezu izenik aipatu. Hori da. Zuretzako oso mingarriak izan diren gauza, guk babesten ditugu gure gizonak. Gu sisteman erabat txertatuta gaude. Eta maite ditugu. Eske hori da, nik uste batzuk, beste batzuk bat ere ez. Beste batzuk bat ere ez, baina esan eta adibidez bertso munduan ere nik ez ditut denak maite, baina badago beraiekin batera egin behar dut, bertsolari izan nahi badut. Zuri deitzen dizut eta ez dituzuzuk aukeratzen zure bertsokideak, orduan harmonia minimo bat mantendu behar duzu. Eta orduan, hasteko ez da hitz egiten, gai hauei buruz, nik ez dute salbuespen batzuk kenduta eta salbuespen horiek gazteak izan dira, gizonezko gazteak. Ez dut gizonezko bakar batekin ere hitz egin liburuaz, ez dut bertso munduko, ez dut sentitu parez pareko interlokutoretzat hartu nautenik inoiz, gai hauei dagokienean, normalean gaia ebitatu egin da, eta liburua idazten ari nintzela batek baino gehiagok ideiak ematen zizkidan, hori bai. Zer idatzi, eta nola, eta ontaz ere bakizu, baina ezin duzu hori esan, eta askotan ez, da hori festaren ideia, nola bertxotara goazenean, festa batera goazen, eta liburu bat ere uste izan bardan zerbait polita, eta atsegina, eta agradablea, ez gato zen, zuk Belain Gopegiren, tiroa kontzertuaren erdian, aipatzen dunean, azkenan novela baten politika sartzea, hola da, ez? Itxusi gelditzen da. Itxusi gelditzen da, tiro bat balitzezela kontzertuaren erdian, ez? Novela batean, fikzioan, batean politikari buruz hizketan hastea. Bertso saio baten erdian, edo tertulia baten erdian, edo afari baten erdian, gai mingarria hau ateratzea zuri mingarria zaudizuna, zauriak dauzkazuna, kontrolatu behar duzu amorrua, nola esaten duzun, ezin dituzu gauza partikularrak esan, ze bestela pertsonalismotzat hartzen da. Eta niretzako izan da izugarrizko aldea, izan dalako lan bat, artikulazio baten ondoren, adibidez bertxotan, eta igual literaturan eiderrek esango du, baina ez gaude puntu berean, bertxotan azken urtetan niretzako izan da paradisu bat, alduntze bertso eskola egotea, sentitzea badagola artikulazio bat emakumezkoen artean, ez da kasualitatea bertso saiotan 10 urte daramatzagu emakumezkoz bakarrik osatutako bertso saioak iten, harakatu dugu gure umore motan, gure irreberentzian, gure amorru atera dugu, gure sexualitateari, ez gure sexualitateari buruz kantatu dugu, esploratu ditugu hainbat terreno, bertso saio arruntetan, oraindik urrutira ere esploratzen ez dianak, orduan. Nekosoa da, eta batez ere nik lan handia eukitzet hori. Amorrua domatzen. Eta irripartxu jarraitzen. Bada beste galderaik. Bale, orduan saioa amaitutzat emango deu, baina lehenago beste sorpresa bat daukate. Ainoak eta Aranek, así que... Holaxe, beraiekin bukatuko deu. Esan, COVID-an asuntoagatikan eta mesedez atzetikan ateratzen hasteko, ez pilaketak eta ez ziteko, eta Iderrek eta Uxuek ekarri dituztela beraien liburuak, hor bertan salgai daudela. Ordu, lehenengo aterako gea, erosi behar dunak, eseita gelditu, eta gero jun maira, pilaketak ez izateko. Eta hola, Aran eta Ainoan kantakin utziko zaituzteu, zuei eskerrik asko etortzagatika. Eskerrik asko. Eta zuei ere, bai. Eskerrik asko. Mila esker.